ni esko Magdaliako odazkari bezala etorri nahi zunera, esatera, gaur hemen hartuko dira gateno elkarri Ramon adierazteko zer gizon izan zen. Guretzako gizon langilea eta batez ere esko Magdalian gorekana etorri zanean erakutsi zigun baita ere pertsonalki zer lan egiten zuen. Berak etorri zanean gu ibiltzen ginean alde batetik bestera ezer jakin gabe. Berak bakoitzak pertsonalki ateratzen zigun gut denak hau guztia barrutikan. Bere lanean oso gogorra zen, baina baita ere ala izan dihartzun. Ramon beti gogoan, ikiko dugu, eta adierazi ere bai, bere familiai arro egon litekela, izan zuen zenar eta aitza bezala. Horregatik gaur, eskerrak eman, berari, bere undukoei, eta baita ere, nahi dut gogoratu, bera langile, humila, eta afektibo asko esartia dago beren alde, baina nik usten dut, horrekin nekua izango da. Eskerrik asko den hori, eta beste bat egin. Futbol taldeko ordezkaria, Inigo Pagola. Egia esan, gure talde izango da Ramonekin eukidun harreman gutxiena, baina hala ere guretzako hemen egotea ezinbestekoa zen, zeren Ramonek egin duna lana asko izan da. Berak gu bezala gazteei kirola egiteko aukera eman ziren. Kirolaren munduan lan asko egin duen gizon bat izan da eta kirolari erakutsi zizkien baloreak ezinbestekoak izan ziren kirolaren garapena eta osasugarria aurrera eramateko. Lan asko egin duen gizon bat izan da eta egia esan berak utzi duen maila gainditzea oso zaila izango da. Gaur Usurbilen ikusi dugun kirolaren festa ederra izan da. Ramonek berak kirolarekin egindako lan bezain ederra. Agur gozo bat familiari. Jarrai dezagun hasitako bidearekin. Eskerrik asko. Joaila Pagazpeko ordezkaria, Enrique Huizi. Txaldeon. Ni pelota elkartetik nator. Garai hortan, 87. urte hortan, pelotari talde polioa doinen, frontoian horri bitze ginen, Pako Alkortakin entrenamentutan da ikusiko zigun, gehitxo nekatze ginala jo frontoian da hanbialdu zigun kalexarrea Ramonekin, korrika eta horri bitzea. Sinistu jazuek gu bezalako pelotari taldea, korrika, saltoka eta ariketa fisiko egiten jartzia, bastanteko milagro bazala. Eta are lortu zuen. Horrek erakutsi zigun gui gizon honek zakan entrenatzeko habilidadia, indarra eta pasilua. Gure aldetik, pelota elkartetikan, ibili ginen urte oingatikan, eskerrak eman besteik ez dakagu, Ramoni. Eskerrik asko. Godarila Buruntzazpiko Txurrundu elkarteko Kontxi Karbañeda. Txaldeon. Nik ere baditut hainbat gauza aipatzeko Ramonetaz. Bateko, kirola ikusteko zuen modua. Lana eta saiakera jartzen zituen oinarritzat. Gogotik sufritzea atsedenak tarteko. Eguraldi ora, izan ala euria, kaskabarra, errepidean ez bazen rodiloan gimnasioan. Neska izan ala mutila, baina lana gogotik.
Zenbat ordu pasa ote zituen gurekin eta zenbat gozatu ote genuen berarekin. Entrenamentu, eztabaidak, orduk eta ordu. Eguna joan, eguna etorri. Urteak eta urteak. Besteko, emaitzak ere lortuarazi zizkigun. Txapeldun asko tartean. Berdin zitzaion, aurreko puntan zebiltzanak, edota atzeraxeago ezinean bere erronka. Aurreko marka hobetzea zen. Eta hori barneratu arazten zigun ilusioz. Aipatu ere, guri eskaini zizkigun ordu guztiak, familiari xagututakoak izan zirela. Beraz, gure eskertza bihotzez eta txalo bero bat zuentzako. Orain, Ramonen lankideak egon behar zuen hemen, baina nik irakurri beharko dela esan didate. Beraz, berak prestatutako idatzia irakurriko dizuet lankideen izenean. Ramon etzen kirolari soil bat izan, praktikan jarri edo irakatsi zituen alor ezberdinetan. Bere esku eta aholkuekin ere, hainbat kirolari eta langile lagundu zituen. Ramon gizon biziki abertzalea izan zen. Bizitzan aurrera eramandako proiektu guztiak ikuspegi abertzale eta gizatiar batetik izan zituen. Gaztetatik eta Sabasan lagan egin bazuen ere injustizia eta abusuen aurrean altxatzen zen. Ramonek enpresa komite eta komisio ezberdinetan langileen, ordezkari eta defendatzaile izan zen. Eta ia 25 urtez gainera, LAB sindikatiko militante ere izan zen, eta lana eta gogoki izan zuen sektore grafikoan. Bere lanarekin, berak bezala, pentsatzen genuen miresmena eta maitasuna irabazi zituen. Eta berak bezala, pentsatzen ez zutenen errespetua eta onarpena. Gizon konprometitua, lagun izugarria eta lankide ona izan zen. Hain bihotz handia zuen, gorputza ere handia behar zuela. Gora Ramon bere lankideen izenean. Hau behar bada gutxi jakingo duzue, baina emakumeekin izugarrizko lana egina da, gimnasia eta goengo kalefit eta bar. Gaur egun bere ama eta bere edadekoa 80 piko urteko asko daude, bere eskuetan ibiliak eta zubietari buelta lehen aldiz korrika egindakoak. Gehiago ere bai, ze urte askotan ibilia baizen lan horretan ere, beren ordezkari bezala, Kontxi Irureta igo dadila. Hori joko buelte ite genuen, korrika, eta eskerrak Ramoni lortu genula olako ariketak eta egite genitun, eta eskerrakari. Eta bene-benetako bi esker. Bera Atletiko San Sebastian ibilia zen urte askoz, dakizuen bezala, eta berak ere beste usurbildar bat entrenatu zuen urte askoz, mailu jaurtiketa egiten zuena, Pello Errasti aginarra, eta beraz, igo dadila. Joinun, baina ez nuke nahi hitzin hemen Aretzimoko ordezkari bezala, ezta? Ni 84. urtean edo hasi nintzen behakin, guain uste hartzandegia dago Kalexarko lokalian, eta handik urte pare batea pasa behar izan genuen gorago, Kalexar gorago, Udarregi Zarrea. Ramonek entrenatzaile bezala ze emaitza zituen, danak zautzen dugu, ezta? Igual, hainbeste ez dakiguna da, Ramonek gauz bazakoan garbi. Esaten zuen, ni baina idet kirol elkartia, jendia kiroleiki hobetzia, baino buru zakau beste gauz bat. Behar behizula, lokal uga izatea, jendia elkartzeko, beti kirolaren inguruan, baino bai lesionatu azken jendia, jai genunak, festa genunak, area jutegina, ezta? Arratzaldero, bagenekin 5 aurrera Ramonaren gozala behatzik arte, eta denak hanbiltzegin. Orduan, beak helburu hori zaukanez, geho demostratu indun, lokal hartan, zauden erdin aldagelak eta geho bigela handi.
Orduan, gela batian zauden makinak, pesak, koltsonetak, espalderak, entrenatzeko erramintak, baina aldameneko gelan, aurrengo egunetikan, behak erabakizun pinponeko mai bat jartzia. Eta bakin ordu pasatuko gea, hemen ikusten duten asko. Orduan, lortuzun, ez bakarrik, jendia bere markako betzia, baizik eta gaur egun horretik laguntalde handi bat egitea. Egingo duguna da, gehi etorriko dira hitz egitera, baina antolaketan ibili garen talde sustatzaileko emezortzi lagun ibili gara, kirol ezberdinetan Ramonen eskutan ibilitakoak guztiok gustora ibili gara, dakizuen bezala, eta guztiok izenean opari bat, oroigarri bat emango diogu senideei, eta guk erabakitan nolabait egokiena zer izango eta pixka bat herriko artista baten lan bat, Joselu Xumetaren lan bat eta Uxoa Xumetaren lan bat guztion izenean oroigarri emango diogu senideei gure bat. Beste ordezkari batzuk hemen lanean aritu dienak eta gure lan guztian asko lagundu dutenak, argazkiak eman, gainean egon direnak eta beraz Adibidez San Sebastianen ordezkari bezala Rafa Buznau, mesedez, Itzbi. Oain arte ikusi ezue Jose Ramon entrenatzaile bezala, txirrindularian entrenatzailea, atletismoen entrenatzailea, ni Jose Ramon kirolari bezala esautu nuen, bere adinakoa naiz. Kirolean 17 urterekin hasi zen, Atletiko San Sebastianen hasi zen, ni lehen hasi nintzen. Eta geroztik izugarrizko jarrera izan genuen eta beti aldezka eta zer egin eta zer egin eta zer ez egin eta bere istiloekin eta bere salsakin beti hori biltzen zen. Eta nik uste horrako omenalditxoa edo omenaldi handi hau oso eskertzekoa da. Horrako salsero batei nik uste oso ongarria gara denontzat. Eskerrik asko. Azkenik, esan dugu bezala Usurbilgo udalak aitortza, horrezko aitortza ofiziala egin dio adierazpen instituzionalarekin eta Xabier Arregi hemen izango du, alkate bera, Itzbi ere esateko eta hitzei amaiera emateko. Arratsalde on guztioi, Ramonen senide, lagunak, herritarrak, ohore handia da niretzat gaurko ekitaldi honetan hemen parte hartzea. Eta hasteko lehenik eta behin eskerrak eman dizkizuet antolaketa lanetan aritu zeaten guztioi. Bene-benetan egin beharreko omenaldia zen eta eskertzekoa da hartu duzuen lana eta ardura. Ramon nor izan zen, zenbat lan egin zuen, zenbat jenderekin aritu zen, zer nolako konpromisoa eta grina erakutsi zuen, zenbateraino zen pertsona maitatua, garbi azaldu duzue, nire aurretik hitz hartu duzuenok. Hortatik aparte, nik nekez esan ezake zerbait gehiago. Usurbilgo udalak ere onartua du adierazpen instituzional bat, nun ohorezko aitortza egiten zaion Ramoni, eta nolabait gorazarre berak egindako lanari. Adierazpen horretan esaten direnetatik, eta gauza asko esaten dira, nik bereziki azpimarratu nahi nuke Ramonek kirola ulertzeko zuen modua. Gaur egun, badirudi, kirolean aritzea, jarduera ia esklusiboa dela. Kirola atsegin duenak, kirolera emana bizi behar duela, kasik beste zertan aritu gabe. Zenbaitek, gainera kontrajarri egiten ditu kirola eta bestelako konpromiso sozialak.
Eta Ramonek lotu egiten zituen. Elkar osatu kirola, hizkuntza, kultura, herri ondarea eta herri baloreak. Horregatik, Ramonek egindako lanak badu herri dimentsioa. Eta nik herri dimentsio hori goratu nahi dut gaur hemen. Ramonek bazekien zer herritan bizi zen eta herri horren baloreak jartzen zituen kirolarekin batera bere helburuen artean. Ramonek bere txulborretik areago begiratzen zuen eta ilusioak, grinak eta sentimentu kolektiboak eramaten zuten, bultzatzen zuten beretik zuen guztia ematera. Horregatik, Ramon usurbil bizi, usurbil konprometitu eta elkarrekin lanean aritzen dakien usurbil baten alde egin zuen behin eta berriz bere jarduera guztietan. Horregatik, esatera atrebituko naiz, Ramon usurbilgo ondare humanoa da. Eta ez pentsa atzera begira edo iraganari begira ari naizenik. Orainari eta etorkizunari begira jardu nahi dut, hori dut gogoan, eta horregatik gaur aprobetxatu nahi dut baita ere Ramonek erakutsitako balioei eutsiz, horiek zainduz, gaur egunean ere kirolaren alde, kirola sustatzen lanean ari zareten guztioi. Hortxe dugu Ramon, eredu eta bide lagun. Eskerrik asko. Eta orain, Ramon Unanue Matxaini aitortza herritarraren amaiera emateko Oiardon izango da. Oiardon emango diogu amaiera. Atzalde ondo denoi. Anaiak eta nik hitz bat idatzi dugu. Kaixo baita. Gaurko egun hontan, zure familia, zure launak, ezagunak eta bar, esatu biak. Zu izan za usurbildarra eta euskalduna. Kirol mundun aski ezaguna. Laguntza behar zutenen laguna. Kanpotik gogorra eta barrutik biguna. Bizitza hontan asko erakutsi diguna. Eta bizigaren artean gurekin eramango deguna. Eskerrik asko eta.